Kostatik kilometro batzuk barrura eginda, landa ere mura begirako eskualde batean arrauna badu zona eta indarra. Historikoki arraunzale ugari izan ditu Tolosaldeak, arraunlariak ere dozenaka, eta azken hamarkada eta erdian traineru propio bat ere bai. Nagusiki, 28 herrietako abantari ez osatuta, eta han ez da. Haietako bat, Tolosaldeko arraun klubeko arraunlaria. Kaixo, Ane, ongi etorri. Eskerrik asko, atxaldeon. Heldu indarra zarazu, lerro zuzen bat eginez gero kostako puntu gertukoenera 20 kilometro pasa daude. Arrauna itxasertzeko jendearena soilik ez dela zeuke, frogatzen duzu. Bai, nik eta nire taldekide gehienak, esatean bezala 20 kilometro da ia denak bizigea, asike esatea dago ala gehala. Jendeak inoiz galdetu aldizu, nola den posible heldu indarra eta abantaria izatea? Jendeak eta entrenatzaileek baita, behaieire arraro aitezaile olako, esatea dago mendipuntan bizigela, eta menditikan jeistea arraunen iteko, batek baino gehiok. Eta alakoetan, zer antzun ematen diezuzuk? Guke ez dakigula, atxalde baten jetxi ginala honea, eta gehoztikan hemen seitze deula. Aurtengoarekin, 13. denboraldia duzu, Tolosaldean, eta 24 urte bete dituzu aurten, oso gazterik hasi zinen zu, abantari lanetan. Bai, beti txikitan izatea gurasok eta esate izue benga, zeuzein behar da, kirolen bateno hasi behar da, eta hemen eroi ginean, 11 urtekin ezin genuen konpetiturein, patroi, eta holaxe hasi ginean, da hemen seitze dugu, ezin atea. Nola gerturatu zinen zu zerkaus inguru honetara, esan nahi dut, bai, zerbait egin behar zen, arrauna dutatu zenuen, baina zer referentzia jaso zenuen, zerke bultzatuta iritsi zinen klubera? Arrauna beti telebistan ikusian gauza da, eta oso kirol politia da ikusteko, eta azkenen telebistan beti ikuste genuen da, azkenen atentzioa hitz izu, eta neatxe zalea zan, nere osabare arraunen ibiltzea, eta azkenen pixkanaka ikustezu, geho hemen jeistega erosketak egitea, eta ikuste dituzu udetan umek, eta egun baten periodiko natea zan, arraunen apuntatzekoa, eta esan genuen, bagoazen horta, probatzea, eta hortxe. Eta ze oroitzapen dituzu, hasiera egitatik? Hasieran jolasa, etortze ginean ondo pasatzea launek, hasten 3 aldiz etortze ginean, geho kompetizioak aste burutan, eta etortze ginean denboa pasa, garai hortan jolasa zan hau. Bai. Ez dakit, aipatzen duzu beti, etortzen ginen, elkartu ginen, bakarrik ez zinen etorri beraz, lagunekin egerturatuko zinen? Ni nire aldetikan bakarrik etorri nintzen, baina geho azkenen edade hortan honea etortzezea eta launak iteituzu, hemen sozializatu itezu esatea dago. Eta gaur egun oitako askokin seitze, eta asik jadie launek esatea dago, kuadrilla bat. Uretako lehen da biziko egunak gogoan dituzu, hemen eremu honetan, atzean dugun ibai honetan hori ibaian egin dago arraunka daiez, ze gogoratzen duzu? Parrak, egia esan, ikuste genuen ura oso gertu, impresio egite zigun, txalekokin jute ginean, iaia ezin genuen arna sartu, eta goatzen zait, oso rekuerdo honak, oso ondo pasatze genula, bai. Nera bezaroan, Tolosarako buelta dezente egingo zenituen astean zehar ere, entrenamentuak direla eta ez direla, helduendik egunero joan etorri hori egitea nolakoa zen, zama bazen pixatu egiten zuen horrek, edo arraunerako girrinak horren aurka bazuen erremedioa? Bazeuden egunak, gaur bezala ebia itezunen pixatzen zuen pila, baina gaur egun baita. Eta gero ondo pasatzen zenun da, azkenen bukatzen zenun entrenamentua eta guztua zeuden. Eta ja pixu hoi galtzezun, baina egia azkenen etorrita, junda etorria hemendikan helduaina 40 minutu badiala, biak bat inda. Eta orduan bazan pixatzezun motibo bat, baina gero egia esan guztua egote ginean hasikeetan hainbeste. Bateletan egingo zenuen, estreinaldia, lehiari dagokionez, entrenamentuei dagokionez ere bainoski, ontzi txiki horrek, batelak, tradizio handia du eskualdean, eta batez ere Tolosan bertan. Batela alda, zure ustez, hemengo arraune jardunaren ernamuina abia puntua? Bai, dudik gabe, gaur egun baita kluba osatzen parteik haundinat dudik gabe bateletatik handatu zen taldea izango zen, eta esatea dago, arrobia hortik anasteala, eta Tolosan zerbait destakatu behar balin bada, dudik gabe daukan arrobia da, eta hoi batelak emate gute. Bai, ze bateletan eta jende ugari dabil, guk udan eta ikusten dugu traineru ari dela lehiatzen kantauriko kosta osoa, baina egia da,
hemen eguneroko jarduna batez ere bateletatik dator, jende asko dabil, ezta? Bai, ez dakit esaten datu esaktua zein dan, baino 60 metikan gora esango nuke izango iala, osea, entrenatzaile bezala ibili nintzen, eta askotan ze ontzia botatze genuen estropatan, osea, 3 ontzi, eta alarek jendeak kanpon utzi behar, osea, jende pila, bai. Genera oroar, Tolosaldeko batelek emaitza honak eskuratu izan dituzte azken hamarkadetan, baita aurten bertan ere, Euskadiko txapelketa pare bat ere irabazi ziren. Bai. Ez dakit, alde horretatik, mimo bereziz prestatzen duzu zuek hemen bateletako jardun hori? Gure ontzia trainerua arrobitik handator, eta destakatza dago arrobia dela, eta iruditzen zaigu zaindu beharrekoa dela, eta trainerua iritsi nahi dan momentun progresiboa izan behaula, eta jun behaula arrobiko jendea jotzen, eta kalidadea ematen saiatzea klubetikan esatea dago, eta oso ondo zainduta gaude. Zuzeu entrenatzaile lanetan ere aritu zara, nolakoa da hemen entrenatzaile lanetan aritzea, ze badakigu, ez dela klub itxi bat, egitura itxi bat duena, eraikin itxi batean aritzen dena, alde horretatik ezberdintasunak baditu Tolosaldeko arraun klubak, gazteak aritzen diren eremu honek, ez dakit, zu entrenatzaile bezala alde horretatik askotan ez da atsegina izango, baina aurrera atera behar. Bai, oso gorra, guri kasualidadez urte baten presa izurratu zitzaigun, eta egon ginen temporada osoa presai gabe, eta behin presa gabe gelditzezanen erreka gabe gelditzezea, eta imposiblea zen entrenatzea, eta orduan jute ginen egunero, autobusa bete, eta jute ginen trintxerpea ume guztikin entrenatzea, eta oso gorra da. Eta gaur alda ureta junta, ez da inungo problemik, baino negune bi asko iteu, eta batelan temporada negukoa da, eta izateia hastek, iteutena entrenamentu fisikoa, ura ikuitzez dutenak, eta alare kompetitzea jun behautenak, tokatzean Pasaia, o Errenteri, o Getari, edo edozein herrita. Eta askotan, ura ikuitu gabe, eta alare, atzo, atera zituzten 2 bandera Euskadiko txapelketan, osea, esatea dago, ez dakit zer dan, kasta edo ze, baino ume gorrak etortzeiala. Bai. Edo hemen gogortuko dira kaso, ez da? Nik uste bai ez, bai. Zuek koadrila itxuroso bat osatu zenuten senior mailara bidean etapak urratzen joan zena. Zuen kasuan ala izan zen. Bai. Nik, sortu zanen proiektua gazte ginean, 16 urte genitun, da zan juvenien lehenengo temporada, eta gu ginen nire kinta zan gaztena, gero zeuden seniorran talde bat, eta ikusi zan aukera zeola trainerua botatzeko ureta, eta erabak izan talde horrekin aurrea aitea. Zuen aurretik, Tolosaldea presente egon zen emakumezkoen lehen traineru estropadetan, lehen dabiziko demoraldiaietan, 2008an lehen kontxeko banderan, zelkatze estropadura jokatu zuen Tolosaldeak, gerora Getaria Tolosaren urrezko aurora ere bizitu zen hemen, zuek iristerako bidea apur bat urratuta bazegoen klubaren aldetik. Bai, irikita zeon, zatioi egia da, gu trainerun hasi ginen gehienak, ez esategatik denak, ez genuen behin traineru bat ikuiturain, osea, jolasteko, baino inoiz ez en serio, baino bai esatea dago bideaia pixkat irikita zeola, bai. Kontu, proiekturatzean geratu zen, gero Tolosaldeak bere kabuz traineru propio bat edukitzeko autu egin zuen, eta 2018an zeu, traineru horretan sartu eta hasi zinen, lehen da biziko arraunkadak ematen, lehen urte hura nolakoa izan zen? Dena zan pixkat esperimento. Hasi ginen zarautzen botatzen genuen ureta ontzia. Zarautzko arraun elkartean. Hoi da, haik uste ziguten ontzia, hoi da. Eta, klaro, gutzako zan dena berria. Jun behar genuen, ez genekin traineru batei buelta nola emate zitzaion, ez genekin ezer. Eta dena zan esperimento. Eta, klaro, hemen jolastetikan, esatea daun bezala, derrepente zan serioa, eta ete liga baitare orduntxe hasi zan, eta pixkat, aldan da lan txukunen aitea, aldan da gehiena ikasi, porque momentu hortan baita ere geuden modo esponja, osea, dena zan estimulok zian dena, eta ikastea, altzan gehiena, eta aprobetxatzea, porque inoiz, osea, ez genekin proiektu hau noaino iritsiko zan, zen noaino viable izango zan itea, eta hoxe, ikastea altzan gehien. Ikastera joan, eta bai ikasi ere, 6 demoraldi igaro dira ordutik, aurtengoa 7. Tolosaldeko tostartean finko bilakatu zarazu, 100 estropadaren langa gainitu duzu, bilakera bat izango zenuen zeu, arraunlari bezala ere.
Bai, kristona, hasi ginen poliki-poliki, eta ikasten zoaz, eta zure lekoa bilatzen, eta azkenen lortzezu, zure postuagatikan borrokatzea. Eta ikastezu noinen, ja bakizu zen numerotan moitzezean, beti esikitzeizkizuen numero batzuk, zuk estutuin bazu, eta gerozta gehiago nahizu, eta ja zuk baita ikastezu moitzen mundu hortan, eta bilatzezu zure lekoa. Eta nik uste nire ibilbidea progresiboa izan dela, pixkanaka, ekipoa osoan abezela, pixkanaka goraka junda, eta hoxe, esatea dago progresiboa izan dela nire bidea, pixkanaka, beti ikasten, eta inoiz ez akomodatzen esatea dago bezala, beti borrokatzen, bai. Tolosalde Gontziak jauzi handi bat egin zuen 2020an. Eteligan, 12 estropada jokatu ziren, aietatik 9 irabazi. Kontxako banderan laugarren amaitu zenuten, zuen belaunaldi horren, aipatu duzun belaunaldi horren maila agerian geratu zen, bilakaera hori oso bistako geratu zen urte hartan. Bai. Lehen esan bezala entrenatzaile aldaketa bate hontzan, beste modu batea hasi ginen entrenatzen, aldatu ginen klubez baita, hasi ginen Pasaia juten entrenatzea, nik esango nuke baldintzak hobek ziala, Pasaian entrenatzeko aukera beti dago, eta beste ikasketa batzuk genuzkan, beste entrenatzaile bat, beste eskola batekoa, eta guk beste disiplina bat esango nuke, eta jarri ginen askoz seriogo, eta antzeman zan, eta gure ekipon geneukan laguntasunak, eta eske guk elkarri zautze deu, eske hasi ginenetik, orduan gure arteko konfiantzak baitare nik uste pila itezula. Nola nahi ere, 2008 urte hartan oso puntan egon zineten, Eteliga aixe irabazi zenuten, hautagai nagusiak ez zineten maila zigotzeko, baina ez zenuten maila zigotzea lortu. Ez dakit kolpea izan zen, orain ze balorazio egiten duzu atzera begiratuta? Kriston kolpea izan zen. Nik momentu hortan aitzai izaten nion beti, ez dakit hilo nahi deten, baino hilo ez ginen arte, ikusi nun arte ez ginala hiloko, esan nun, ostia, baina nun hilo. Ene, hauek ere larri. Zema faltadu? 20 segundu azpitik eta jartzeko, 15. Ene, 15. Ez. Zailtasun handia. Larri. Hauek ere. Akabo. Baute. Eta ez da txalotu, zigorra izango. Zigorra. Kriston kolpea izan zen, espero ez genuen, izan zen baldintza bat urak jarri ziguna, bere lekun jarri zigun egun hortan itsasoak edo errekak edo tokatu zanak, eta berriro inbarri izan genuen atzea pauso bat, karreri hartu eta berriro arrankatu. Kolpea handia izan zen, jendeak nik uste presio asko jarri zula gure gain, eta gu ez gaudela presio horrei aurre iteko. Kontu, urtebeteko kontu izan zen, 2021 batean lortu zenutelako maila zigotzea Portugaleten, Euskotren Ligara igo zineten, beste demoraldi gogoangarri bat egin eta gero gainera, kasik urte haietan eta gerora ere Kontxako banderaren lehian egoteko borroka horretan sartu zarete, egia da, ez duzuela irabazi, baina horre lehen jardunaldi irabazi duzu esaterako 2023an, ze zaugarri izan ditu taldeak urte hauetan guztietan, ze goraldia nabarmena izan da? Ze zaugarri, lana, txingurriko ez dela eguneroko lana, eta eguneroko lana. Pixkanaka ekipo teknikotikan baita ere esatea da gure, nik entrenatzea daukat, aldeten dena ematea daukat, baino, aparte daude beste zaugarri batzuk izatea daukatenak, trainerua, furgonetak, remolkea, eta kluban aldetikan baita ere, hobekuntzak eman zaizkigu, lortu genuen traineru bat erostea, leheno, Pasaiak uste ziguna, baino azkarragoa, hobea, esatea dago, lortu genitun beste arraun batzuk, viajekiteko furgonetak, azkenen eman zaizkigu beste komodidade batzuk edo profesionalizatua baitare ekipoa aspektu guztitan, eta horrek guri baitare indigu, sinistea gehiago proiektu, ikuste gula, sinisteula jendea guregan, eta orduan guke bai gehiago ematea, eta ekipoa oso bat inda dago, eta nik uste toida izan dela, klabea bat denak indeula bat goraka. Espero altzen duten, alako hobekuntzarik edo gaur egun ari zareten mailan aritzerik demagun 2018 hartan, hasieraietan? Espero baino gehiozan amets bat, honean iristea eta hain gazteik iristea,
espero, beti espero zu, irabaztea, zu hortaz, entrenatzezun momentun zu irabazteko aiz entrenatzen, bestela ez tezu entrenatuko. Orduan, espero, bai, hasieran amets bat zan, da gero-gerozta ikusiz gertuko gaudela, ja bai espero zu, eta istutzezu gehiago, aldan da gertuna eoteko. Tolosaldea gorengo mailan egoteak, ari zarete moduan aritzeak, zaletasuna piztu du eskualdean, Ane? Nik uste baiet, jendeak, batez gurasokin daola, porque baki gurason alabak edo gehala, eta orduan gurasok ez hautzeitu, eta orduan gehatzei gehien bat, gurasokin balin bagaude, geho kostatzen zaie ez hautzea eta hola. Baina, bai, zaletasuna piztua, badago gizon bat, edade desientekoa, bilabonan, kotxen usteigula nota bat idatzita, animoketa ematen, eta bai piztu zaletasuna. Gero estropatan da ikustea, gure gurasok eta juteie banderakin, kistona montatzeitu. Bai. Eta nik esango nuke bai daola zaletasuna ingurun batez ikusita, oain telebistan asko ikuste zaigu, eta batez horrek nik uste tindula ikustea zaletasun gehiago daola. Eta hori da, gainera, pixka bat, nabarmentzekoa, zuen eta beste elkarteen artean, ze zuei hemen ikustea kasik ezinezkoa da, zuek Pasai San Pedron entrenatzen duzuelako, zuek kostara joaten zaretenean, horrek egiten zaituzte berezi. Berezit, bai, eta askotan komentatzea, telebistan eta hitzeiteuenen esatarik taula, barnealdekoak edo, eta eske alagea, bai. Eta bukatzeko, Ane, zer da arrauna? Anegu esabantariaren zat. Netzako, bizi modu bat esatea dago. Ointxe bertan, bizitzeko modu bat, arrauna. Bai, bizi modu bat esango nuke. Erki Ane eguez abantaria, mila esker, gurekin izateagatik, eta segi arraunaz gozatzen luzaroan, eskerrik asko. Bai, zuei.